Arratsaldeon, mila esker etortzeagatik, gaur jarduera fisikoa eta kirolaren plan estrategikoa gauzatzeko burutu nahi dugun prozesu parte hartzailearen aurkezpena egiteko elkartu da hemen. Lehenengo eta behin, nire mahaikide aurkeztuko dizkizuet, esku izan daukat Juan Mamurua, kirol-aholkularia, prozesu hau gidatuko duena, eta azkarrean berriz, Josu Fernandez Lasa, prozesu honen lanketarako osatu den talde eragineko kidetako bat. Aipatu behar dugu, egitasmo hau aspaldik idakagula buruan, izan ere legealdi planean idatzetako neurrietako bat da, eta azken urtetako aurrekontuetan ere jasota izan dugu. Baina, arrazoi ezberdinak tarteko ezin izan dugu gaur arte prozesua martxan jarri. Ezin ahaztu 2020ko otsailean eman genitula lehen pausoak, baina pandemia denok dakigun moduan, pandemiaren ondorioz, hainbat egitasmo geldiarazi, eta arreta behar urgenteenei erantzun eta kolektibo zaurgarrienetan jartzera derrigortu dituen. Jarduera fisiko eta kirol sailean azken bi urteotako kudeaketa ez da erraza izan. Beste arlo askotan bezala, murrizketak eta debekuak asko izan direlako. Gaur egun oraindik ere, kiroldegiko funtzionamendua baldintzatuta dugu eta arautegi aldaketak etengabeak dira. Ezin ahaztu gure herriko kirolariak ere jasan dituzten egoerak. Urrutik gabe, urtarrilean bertan, eskola kiroleko lehiaketak debekatzeko hartu zuten neurri zentzugabe. Baina pandemiaren kudeaketan zehar, balorazio positiboak merezi duten bestelako hainbat puntu ere aipa ditzakegu. Udalean lanean jarraitu dugu. Hala nola, herriko kirol elkartekin elkarlanean, kirol instalazioetan hainbat inbertsio eta hobekuntza eginez, eta jarduera fisikoa modu zabal batean ulertu eta lantzeko urratsak eman ditugu. Hain zuzen ere, kirolaren ohiko ikuspegia baztertu gabe, jarduera fisikoa eta kirola modu zabal eta inklusibo batean garatu ahal izateko burutu nahi dugu hausnarketa kolektiboa. Historikoki, lehia eredua eta kirol modalitate batzuk gailendu dira gizartean zein gure herrian. Eta esan beharra dago, lanketa hori oso ondo egin direla eta egiten direla oraindik ere oso hurbilen. Izan ere, maila altuko kirolari asko eman ditu gure herriak azken urteetan. Gizon zein emakume. Baina gizartea aldatuz doa, eta ondorioz baita gure erronkak ere. Ondo egiten dena indartu eta herri bezala ditugun hutsuneak eta gabeziak antzemateko ordua da. Kolektibo ezberdinen beharrak entzun eta alditugun herritar guztiak asebetuko dituen estrategiak diseinatu behar ditu. Esandako moduan, gure erronka ikuspegi zabal eta inklusio bat garatuko dituen kirol politika bat diseinatzea izango da. Izan jaio berri edo adinekoentzako. Edozein dela ere norberaren generoa edo sexu orientazioa. Non arrakala sozioekonomikoa ez den oztopo izango eta euskarazko eskaintza anitza izango dituen ardatz. Kirolaren eta jarduera fisikoaren onurak ukaezinak dira, eta horregatik aktiboak diren herritarrak horretan jarrai dezaten eta inaktiboak direnak aktibatzen hasi nahi du. Eta horrela deitu dugu prozesu hori. Aktibatzen, jarduera fisikoa eta kirola denon esku. Aurrez aipatu dudan moduan, lanketa aurrera emateko Juan Mamuruaren laguntza izango dugu. Bera arduratuko da herriko eragile ezberdinekin hitz egin eta burutuko ditugun saioak dinamizatzeaz. Juanmak eskarmentu handia du gisa honetako lanketetan. Bilbon, Elgorrion, Arrasaten, Lasarten burutu ditu hainbat proiektu. Baina bereziki, jarduera fisikoa eta kirola ulertzeko duen ikuspegi integrala izan zen berarekin elkarlanean hasteko arrazoi nagusia. Guretzako plazera da, berarekin ibilbidea jorratzea eta herriak dituen beharrak identifikatzen lagunduko digula espero dugu. Juanma berak emango dizkigu parte hartzea prozesuaren nondik. Eskerrik asko baina, eskerrik asko usur bilgo dudelari, konfidantzagatik, ez? Bueno, igual ez da, gauza batzuk esplikatu, ez? Nola izango da prozesua eta zeintzun dira helburua. Bueno, alde batetik, bainete komentatu du, ez? Ikuspegi integrala hori horrekin zer izan dugu. Bai, beti esaten dugu kirola onura eta alderdi positibo asko ditula eta, gu planteatzen dugu ez bakarrik jendea egiteko
dituela, hori bai. Baina baita planteatuko ditugu estrategiak, igual ekonomia aldetik nola lagunduko duen kirola edo gizartean edo beste alderdi positibo horiek eta inpaktu guzti horiek landu nahi ditugu, ez? Gero, bai komentatu behar dugu, animatzeko ere, ez? Oso prozesu parte hartzailea izatea nahi du. Horretarako hainbeste tresna eta prozesu prestatu ditugu, alde batetik udaletako sailekin bilerak, ikuspegi integral hori lantzeko. Gero, kirol taldeekin ere, hor antolatuko ditu bi bilera, horiek otsailean izango dira, sailekin ere. Eta gero, herritarrei orokorrean irekiteko galdetegia, ez? Hau guztien iritzia interesatzen dugu. Bai pertsona aktiboen iritzia, nola ze beharrak edo nola ikusten dute kirola eta nola baloratzen dute kirola, eta baita inaktiboen iritzi horiek, ez? Zergatik ez dira hain aktiboak, zer oztopo aurkitzen dute, zen oztopo horietan fokoa jarriko dago, eta dinamizatzaileekin bai antolatuko dugu saio bat horretaz hitz egiteko, ez? Gero ere egongo da DABH-ko ikaslei zuzendutako galdetegi bat, hori bai unibertsitatea dago, eta haiekin elkarrena planteatu, batez ere udalak ez planteatu du. Eta gero lau saio egongo dira. Lau saio horietatik bi herritarri irekiak izango dira, orduan animatzen dugu guztiei parte hartzeko, eta gero beste bi talde eragileak izango dira. Talde eragileak ere beste bi herritarren bi saio horietan ere egongo dira. Saio horiek martxoan eta apirilaren lehenengo astean izango dira, eta hor aukera edukiko dugu idei guzti horiek lantzeko, eta hemendik aurrera nola izango den kirola pentsatzeko eta proposamenak egiteko, ez? Komentatu dut, ez? Kaia bukatzeko talde eragilea, ez? Hori zer da, talde eragilea talde honentzat, kirolean erreferentea diren pertsonak identifikatu ditugu, hemen musu bilen, kirolean lan egiten dutenak eta hausnarketa honak egiten dutenak. Hau pentsatu dugu, hori parte hartze prozesu horretan, interesgarria zala, pertsona horiek, herritar horiek identifikatzea, zeren bai prozesu horretan saio, batez ere lau saio horietan, landu behar dugu, ezin dira idei askar ezean, bai reflexioa egon behar da, eta horretarako talde hori osatu dugu, ez? Eta, komentatzeko, nik uste dut komentatu dut dela, ez? Bilera, hasiko gara klubekin, lehenengo bilera, eta otsailean izango dira, hurrengoan, eta, animatzeko parte hartzeko, ez? Oso ondo, prozesuan mendik norakoak azalduta, ondo badira zuen bezala, hausnarketa talde bat ere sortu dugu, azkenean gaian arituak eta adituak diren pertsona osatuta, errealitate ezberdinak ezagutzen dituzte eta estrategien definizioan landuko digute batez ere, ez? Publikotuki eskartu nahiko nieke behirein interesa eta behirein implikazioa eta behirein ikuspuntua azaltzeko Uxua Fernandez Lazar honekin. Neri dagoki 6 pertsona nauzka izatea, eta nik uste abiapuntu hona izan daitekeela 6 horiek zeintzuk izango gehan azaltzea, ez? Josune Iparrak ere, Iban Maritxala, Ana Errasti, Jon Mikel Azpiazu, Oitui Usabiaga eta nire Seigarra. Guri udaletik iritsi zitzaigun gonbidapena eta
asko pentsatu gabe edo hausnarketan denbora gehiegi pasa gabe, bada ezpada nik uste denok eman geniola bai ezkoa, bai ilusioz eta bai arduraz ere. Ze beinatek zion aditu ikuspegi horri eman nahi dela garrantzia eta nik azpimarratu nahiko nuke gehiago herritar aritu izan gaitezkela. Aritu, esperientzia oso ezberdinak bizi izan ditugulako jarduera fisiko eta kirolaren esparruan, hezkuntzan diardugu batzuk, kudeaketan jardun gara federazioetan, klubetan, bestelako egitasmoetan ere bai, eta handi berean, iruditzen zait, seikotea edo gure asmoa hori da, elkarren osagarri ere badala. Badaudelako auzoetako ordezkaritza edo auzoetako testu ingurua oso ondo ezagutzen dutenak, Usurbilgoa bertakoa ere bai, eta gero kaso kanpoko beste eredu batzuk ere ekar ditzakegu, ez? Orduan, gure abiapuntua eta kanpo begirada hori hor oinarrituta eta hortik egiten saiatu nahi genuke, kontuan hartuta ere eta batzuk gehiago, gehiago izango gehala. Leheno herritarrei degin moduan, herritar guztiak gonbidatu nahiko genituzke, modu baten edo bestean prozesuan parte hartzera, ez? Esan dugu, saio irikiak egongo dira, galdetegia ere betetzeko aukera izango da otsailaren 7-tik 18 barkatu. Azkenean, elkarlanean eta denen laguntzarekin, jarduera fisiko eta kirolaren alorrean, Usurbilek hartu nahi duen norabidea finkatu nahi dugulako. Informazio guztia udaleko web zintzilik egongo da, usurbil.eus aktibatzen helbidean, eta nahi izan ezkero ere bertan formulario baten bitartez, norbaitek ekarpenak egin nahiko balitu, aukera hori ere, irikita egongo da. Eta gure partetik, esker, eta horregatik.